Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, bereziki ezkongabei, familia eredu tradizionala eta harreman erromantiko heteronormatiboak saritzen dituen gizarte honetan, egun hau berezi xamarra da. Bai, gaurkoa, ezkongabeen nazioarteko eguna. Baina ospatzen hasi aurretik azter dezagun jatorria. Nankingo Unibertsitatea 1980ko hamarkada. Bikoterik gabeko ikasle talde batek bere ezkongabe bizitza ospatzeko jaialdi bat asmatu zuenean. Bat zenbakiak individualtasuna simbolizatzen du, eta horregatik 11aren 11 aukeratu zuten bikotekiderik ez dutenek ohoratzeko data gisa. Denborarekin, egun hori ospakizun soziala izatetik fenomeno kultural globala izatera igaro zen. Yo tengo derecho de portarme mal para pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Yo tengo derecho de portarme mal para pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Shut up. El día está pa' bote de playa y para pasar allá. En la arena sobre la toalla. Ese plancito nunca falla. Baina badago jatorriari buruzko teoria tristeago bat. Batzuek Guan Kun izeneko gizon bat aipatzen dute. Nanjingeko unibertsitatean ikasten ari zela Guan Kun ikaskide batekin maitemindu zen, baina neska horri minbizia diagnostikatu zioten. Neska hilegintzen Guan Kunen urtebetetze egunean, azaroaren 11an. Eta ondorioz, urtero azaroaren 11an bere lagunak arekin biltzen ziren, egun triste hori elkarrekin pasatzeko. Pixkanaka Nanjingeko unibertsitateko ikasle guztiak hasi ziren jaia ospatzen. Jatorriak jatorri, zoriontsu izateko bikotekiderik behar ez dela eta norberaren maitasuna funtsezkoa dela gogoratzeko eguna bilakatu zen. Bikotean egotea arrakastaren eta zoriontasunaren sinonimoa dela dioten arau sozialei aurre egiteko aukera ere bada. We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry but then remembered.
Entzuleok, baina liburuak alde batera utzita, itzordu gehiago ere ipatu behar ditugu. Baina musikaren girotik hauek, FOMOari aurre egiteko proposamen batzuk ditugu. Bai, noski, ikeri arte ere gurean izango dugu, instituzionalizazioaren aurka izango da gaurko gaia rapazak. Duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko elkarteko ordezkaria den Iñaki Alegriarekin ere hitz egingo dugu. Eta maite dutekezak, aserreak, gorrotoak. Koreografia, txata... Eta bi kafe, gu pres gaude, saioari, nolabait, hasiera emateko. Ba, entzuleok, azaroak 11 ditu gaur eta aste artea da ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea hor begozu, egunon Julen? Baita zuei ere. Ondo? Bai, txarraken duta bai. Txarraken dut ondo. Zuek ondo? Hainbestean. Ondo, erki ondo. Eta zuekin Goiuri ez eizarandi, egunon? Egunon. Arroxaz jantzita. Bai, noski. Olian jertxiori. Bai, eta goxo-goxoa. Bai. Gizketan ari zaizuen hau, eta nik bira hemen entzule batzuk ez, elkarrizketatu batzuk, oparitu ziguten mare ordinako kamisetarekin, Goiurik inoiz esan dit, ean ere munduko kamisetarik gustokoena den. Desente jartzen dut, bai, oso gustora ematen dut. Niri lapurtu egin didate. Bai? Bueno, baina gustora lapurrarekin. Ez? Ez? Ez. Benetan lapurtu. Uste nuen norbaitek. Ez. Ulertu dut, zure bikoteak bere egin duela, horrelako zerbait ulertu. Lapurtu. Hori eta soineko bat. Ja. Bai. Baizketan ari zaizuen hau entzuleok inigoazen selurbide gaur bigarren kafeak 1066 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu laizter eta 18 izango dira. Azaroak 11 esan dizuegu gaur ezkongaben munduko eguna dela, baina trampa ere badagoela egunaren atzean ze kontuk, Ba, hauek eta beste batzuk urrengo 2 orduetan zuekin egingo ditugunak, hementxe, bigarren kafean, naiz irratian. Ya no es lo que era, si es que alguna vez lo fue y si así fuera, me lo inventé. Corre por mis venas, lo puedo ver, es una condena fría y cruel. Y pido al cielo que me libere de este tormento que duele, que las mareas te lleven, que ya no quiero quererte. No pude ver. Morganen Cruel abestionekin abiatuko dugu gaurkoaz, etxatari begira jarri eta ikusi dut Gorka Santesteban pixka bat minduta dagoela. Zer du Gorkak? Ba, esan du hemen, unon, zer moduz, nik badaukan maite dudan zerbait, eta da, ba, jendeak ez errespetatzea pertsona eta esatea gostin egiten detela. Zer da gostina, niri asko egiten didate? Gerauko ga kafe hartzeko denok, bai, baina azkenan ezerrez, ba, ez dakit Gorkari ze gertatu zaion, baina nik Gorka lekzioak eman nahi ez, baina gostinerako joera edo behintzat mezuak erantzutea azteko joera duen pertsona baten aldetik, askotan gostin egiten dugula esaten diguten horrelako zerbait, ari zaizkigu gure zerbait kritikatzen eta horrek ere sortzen du askotan halako erreakzio bat hori ukatzeko edo haserretzeko, eta, bueno, ba, gibintzat saiatzen naiz, saiatzen nabil bizitzan, horrelako gauzak nolabait hausnartzen eta pentsatzen, ba, haserretik haratago akaso arrazoi puntu bat egon daitekela beste aldean. Eta gauza horiek hitz egiten, nik inoiz gostina egiten badizuet, Julen, Goiuri, idatzia zuen mesedez bueltan, hau ez diak erantzun, eta horren kaso ingo izuet. Ez dut guztin gutxi egiten dizuet, egunean 27 aldiz hitz egiten dugu, espalin bada zuzenean, WhatsApp taldeetan, lanerako ezpada musika egiteko, eta hori ezpada hamburguesa jateko, ba, ez da oikoa, baina adibidez, ba, Gorka Santestebanek nahi mezuren bat idatziko zidan inoiz, eta geratu da hor denbora batean erantzun gabe. Ba, importantea balin bada, eta erantzun baten faltan bazaude,
Ez dago maliziarik. Hori da. badakigu. Imano González Gurrutxagak, aspaldi zagutzen duan Imanolek, bazuen emotikonoitako bat, eta zan buska bat. Gogoratzen duzue garai bateko buskak, telefono mugikorrak ez zeudenean. Bai, pip, hori, eta orduntzan pixkat, pip, zure bila dabil norbait, zure bila dabil mezua edo. Eta orduntzan, ostras, barkatu Imanol da, jartzen nuen. Baina batzutan nahi gabe egiten dugu ere, eta, aserretik bizi baino, hausnarketatik bizitzea ere, batzutan komeni dela. Ez dut esaten Gorka, zuk horrela egin behar duzunik, baina bada ezpada, hortzen ere esperientzia. Eta maite dut, dio Gorkak, esan ezinen disko berria, zenbat enamoratzen. Ai, zait letra... ari zait, zenbat enamoratzen ari zaiten, eta ze letra, ez galdu irrifarra, betiko martxa, wow. Iker Iriarteren dokumentala polita, bai, bea horri ere heldu beharko diogu honen batean, heldu genion bere garailean, Goiuri hemendik diote arroxa ze polita, nire tristurak lapurtu kamiseta, nik tristurak lapurtu kamiseta daukat, dio Gorkak. Tristurak lapurtu izena du zure kamisetak? Ze polita, tristurak lapurtu. Oso polita iruditzen zait. Tristerago, kamiseta lapurtu jatelako, beraz, tristurak lapurtu kamiseta. Bai, hemen Gorkak aipatu du nola zaintzen den irrifarra, eta bida oso kantu polita iruditzen zait, aurrera egiteko urrengo minutu hauetan, ez zaitzu iruditzen? Noski bai. Nik uste dut, guri txatean proposatzen digutena, beti izan behar dela, lehentasunezkoa, guretzako, horretarako daukagulako txata, eta horregatik gogoratu nahi diegu entzulei, idatz dezaketela Facebook bidez, Twitch bidez, YouTube bidez, WhatsAppetara ere idatzi, e-maila ere badaukagu, bigarrenkafea@gmail.com. Zuek idatzi, guri gustatzen zaigu zuen mezua jasotza. Ke señaleak ere interpretatzen ditugu, Edo Rondilla kalea 15 zenbakira etorrit, mentolosan daukagu laborategia. Edo postala bidari, edo gutunak. Eskerrik asko ini, dio Gorkak, ez da ezer Gorka. Eta nekane altzelaik egunon. Gaur dantza oso ondo, bai, gaur dantza uste dut, Goiuri gogoa jartzen dionean, altxa egiten dela gure dantzaren bataz bestekoa. Dardoak. Ez, polita zan. Egun sentia ezin digu gau alaitu aurpegia gure neurrira nahi genuke gau neurririk ez duen zauria nola Zaintzen da irrifarra. Hementxe esan digute, bai, Gorkak dion kamiseta, tristurak lapurtu, potxetalotxena da, eta euren webunean salgai dago, euren bandcampean, potxetalotxbandcamp.comen, hortxe helduen kamiseta, aizu, oso polita iruditzen zait, tristurak lapurtu, ze ona, kamiseta solidarioa gainera. Potxetalotxtarrak egonen batean ekarri barko ditu, ontaz eta beste kontu batutaz hitz egitera ere. Bueno, maite duten tarteari lekua egin behar diogu, eta Julen Goikoetxo Arbegoz hori ere galdetu behar diot, zein den bere maite duta. Bueno, ni maite dut, txispa txiki batetik abiatu eta pixkanaka, tamaina hartzen eta gero eta jende gehiago batzen dituen ekimenak. Gure herrian, duela urte batzuk, hasi ziren, mendibiziletan ibiltzeko ohitura zuten kuadrilatxo bat hasi zen, herri inguruan, herri inguruko mendibideetan egin zitezkeen, ibilbide, jeitxiera eta barren inguruan begira, gauzak nola ziren... Elkarrizketatu genituen. Elkarrizketatu genituen, hori da, elkarrizketatu genituen. Eta, hasieran lauzpabost zoro ziren, bideak prestatzen, atontzen, txukuntzen, garbitzen, egokitzen ibili zirenak. Eta, hasieran lauboste zirenak, ero herriko gazte gehiago ere batu zitzaizkien, hauen beste herrietako ezagunak, lagunak ere batu dira. Eta egia da, gaur egun, alegitik gora igota hor, langaurretik gora, marea inguru horretara igota badirela, bizpairu jeitxiera, enduroko bizikletekin jeitxializateko, eta egiari zor, arrakasta desente izaten ari dira, alegi eta ingurutik aratago ere jendea hurbiltzen delako, eta basiran 4-5 zoro ziren horiek, elkartetxo bat ere sortu zuten, eta iragan larun baterako antolatu zuten lehendabiziko inguru horri txupitxu deitzen zaio, eta txupitxu enduro martxa. Eguraldi negargarria egin zuen iragan larun batean, dena esaten hasita euria goian beran, azaroan gaude, giro freskoa ere bai. 150 lagunentzako lekua zeukaten, 150 plaza zeuden, eta izen emandakoen artetik 130 etorri ziren. Iparraldetik etorri zen jendea, arabaldetik ere bai, Laudio aldetik eta Elgeta aldetik eta ere bai,
eta oso egun polita atera zen, oso gauza xumea izan zen, horrela etzen lehiaketa izan, martxa bat izan zen, inguruak ezagutzeko, eta egia ere esan, lokaztia handia zen, baina gero mangerak eta jarri ziren, ondoren, azkari ere ez dugu esan, la parrilla batzu jarrita eta erdi amaiketako erdi tertulia modura aritu ziren, arratsaldean umeentzako jinkana egintzen, zintakarrera ere egintzen, funtsean oso egun polita atera zen, eta horrek ematen dipoza ez, hasieran lauzpaboste zororen kontua izan zena, gorpuztu egin dela, herrian ere erroak bota dituela, eta opadien nik behintzat hemendik urte askotarako arrakasta eta txupitxu enduro martxa horrek bizitza luzea izan dezala. Ze ona, izan dezala bizitza luzea. Goiuri zure maite dut azin da? Topo egin dut gaur goizean TikToken kontu batekin, eta kontu horretan zer kontatzen duten, Espainiar estatuko eta Euskal Herriko herriak bisitatzen ditu pertsona batek, eta dira herriak abandonatuta daudenak, edo oso biztanle gutxi dituztenak, eta gaur ikusi dut bideo bat, zen Extremadurako herri bat, eta 13 biztanle, gizon batek esaten zuen, 13 pertsonok egiten dugulo, urtean zehar hemen, udaran 300 pertsona izatera iristen gara, baina urtean zehar bestela 13 gaude hemen gaua pasatzen. Eta orduan egunero igotzen dute bideo bat, herri bakoitzeko bideo bat, eta bideoan erakusten dute herrian olakoa den, eta ahots batean, herriko biztanle batek, bizilagun batek kontatzen du pixka bat, zer dagoen. Gaur ikusi dudan bideoan adibidez, gizon heldu batek kontatzen zuen, urtean zehar meza ere ez daukatela. Noski medikurik ez, autobusik ere ez, baina meza ere, hori izan dela galdu duten azkeneko zerbitzua edo, eta meza ez dagoela, udaran nola 300 pertsona etortzen diren uda pasatzera, larun bat arratsaldetan apaiza ere etortzen dela, eta orduan egoten dela meza, baina bestela ez daukatela beste inolako zerbitzurik. Zenba joaten dira, mezetara, udaran larun bat arratsaldetan, hori ere kurioso izango litzateke. Hori ez du esan, eta herriko festak ere jada ez dituztela ospatzen, ze urtarriaren 8an izaten omen ziren, eta kontatzen zuen, segulako grazia egin dit, bere jai gustokoenak zirela. Urtarriaren 8ko horretan festak egiten zituztela, musikariak etortzen zirela, baina gero elurra egiten zuela eta musikariak egoten zirela herrian. Herritik atera ezinik, eta orduan zer egiten zuten? Jan nahi balin bazuten? Jo. Eta orduan janari eta logela truke musikariek jo egiten zuten. Eta orduan gizon honek kontatzen zuen, horrela festak bapatean bazirela agian batzuetan 2 edo 3 astekoak. Ze, musikariek ezin zuten herritik atera, eta herrieko biztanleek bazkari eta fariak eskaintzen zizkieten, baina horretarako jo egin behar, eta oroitzapen horiek kontatzen zituen, eta horrela egunero herri bat erakusten dute, eta iruditu zait herriak ezagutzeko modu polit bat, bi memoria historikorako ere oso aukera zoragarria, eta aizue haien bisitan joan beharko dugu herri txikietara, ze nik ulertzen dut, ezin dela, nik ezingo nuke bizitzaekin horrelako herri batean orain, zan ez dago lan aukerarik edo nik egin dezakedan lan aukerarik, baina uste dut kontzientzia izatea garrantzitsua dela eta ezagutu beharreko lekuak direla. Hemen gure txatean egunon gaztiak gaur hemendik etxean gaixo nago zituen obradorearekin sinatzen du, nork eta indiokerrek. Indioker, suspertu azkar, sendatu eta animo, besarkada bat hemendik, eta besarkada hori musika modura Amaia Mirandak emango dizu. Amak dio ari gara entzuten, bihar Amaia Miranda hemen izango dugu, elkarrizketa akustikoan, eta egia esan, Goiuri, ez altzara, nik nire barne komunikazio sisteman ikusi dut. Boligrafo bat ekarriko didazue alde zuenean, nik boligrafo bat eskuan dut. Goiuriri luzatu diot, streamian ikusi duzue. Eta Goiurik tontorpea jarri dit. Torain, bizkarretik beste boligrafo bat iritsi zaio. Goiuri, ez alduzu boligrafo bat eskatu, zeskatu nahi zenuen. Boligrafo bat eskatu nahi nuen, eta boligrafo bat eskatu dut. Baina pentsatu dut ez dakit zergatik mezu hori soilik iritsiko zela Imanol eta Enekoren gana, eta ez zure gana. Eta orduan, zuk boligrafo bat luzatu didazunean, ez dut ulertu, zer esan nahi zen idan boligrafo. Badakizu zerk harritu duen? Zerk?
ni hemen aritzea, indiokerri animoak ematen, azaltzen, Amaia Miranda bihar etorriko zela, eta horrekin batera, mezu bat irakurri, boligrafoa luzatu, eta ezer gertatuko ez balitu ezela egitea. Horrek enabarritzen badakidalako oso gai zarela. Oi, entzuleo kitxoin. Zer? Benetan, Zer? azarok 11. Eske hau gezurra da, orain esango Goizeko du... 10 eta 30 minutu jotzera doaz. Orain Bai. esango du ez dio dala sekula hitz politik eskaini lehenengo aldia dela. Julen, ados egon gara, gutxi xamar. Bai, nik zalantza edo daukadana da, zuk boligrafoa zenuen eskuan, nik beste bat neukan, bere aurrean gaude, eta barne komunikazio bidez eskatu behar izan du boligrafo bat. Zer uste zenuen, ez genizula utziko edo? Behar duzuela zuek ere, orain? Baina, gure beharrak, beti, goiuri, zure beharrak asetzeko prest daude. Beraz, zu boligrafo bat behar baduzu, boligrafoa zurea da. Bueno, basaten ari nintzen bezala, bihar Amaia Miranda men gurekin izango da, goiuri boligraforrekin apuntenak hartu, Bai. Ematen ari den, ez dakit, lanarekin edo okupatzen ari den espazio radiofonikoarekin. Entzuleo, goiurik bere mikrofonoa, barkatu bere boligrafoa dauka, eta gure mikrofonak prest zuekin bigarren kafea hartzen jarraitzeko, baina esan da bezala, bihar Amaia Miranda gurekin izango dela, eta gogoz gaude, aurreko diskoarekin ere gurean izan genuen, bihar gitarra hartuta dator, eta baita mikrofonoak hartuta ere. Bere mikrofonoekin dator, ze, bueno, nahiko soinuaren frikia da, zinta mikroen oso zalea, ez dakit bihar, uste dut gitarrarako zinta mikroat ekarriko duela, ez dakit agotxerako zer ekarriko duen, baina horrek ere mango digu zerre hitzegina, beraz goiuri prestatu zure alerta frikia, ze, bai, Amaia Miranda hemen egon zen, bigarren kafean Gartxot Unzain Letonaren, diskoa grabatzen, euren pianoak hemen grabatu zituzten, eta hor ere zinta mikroekin eta ibili ginen lanean, eta, bueno, bada hor beste esparru interesgarri bat. Nik ere nere maituta kontatu nahi dizuet, ze, hause da, lagun bat badut Iruñan, urte asko atzerrian pasa dituena, Ameriketatik bizitzen eta bar, eta lengoan arekin tragoxka bat hartu nuen, eta kontatu zidan zegoela txundituta itzuli dela duela bizpairu hilabete Iruñera, eta urte asko eta gero beste hiri bat topatu duela. Eta euskara ikasten hasi dela, eta ikusten duela Iruñan giro euskaldun bat, eta ikusten dituela berari kultur ikuspegitik, eta bastakit igual pentsakera progresistatik, eta hain interesgarriak zaizkion, hain beste energia, eta asko euskaratik, eta euskaraz, eta flipatuta dagoela, eta pozpozi dagoela hiriarekin, eta esanon, ze polita. Eta pixkat nire identifikatuta sentitu nintzen, zenik nire ikasketak Iruñan egin dituen, baina nuen giro euskaldunarekin konexio gehiagirik izan, hau inoiz kontatu dut, nire inguruare etzelako oso euskalduna, edo antziren euskaldunekin, unibertsitatean baina gerora, handik aratago asko ezkenuelako igual planik egiten, eta pixka bat poza mantzidan, pentsatzeak hiriak beste traza bat ere baduela, aipatzen zizkidan nolait eredu, heldu leku edo leku horiek ere, ezagunak zaizkit eta batzuetan gainera musika egindakoa naiz, eta izan ginen horizketan, eta mantzidan zerpentsatu lago oso xamar bat, beti, ez dakit, gure hizkuntzaren biziraupenaren eta gure kulturaren biziraupenaren inguruan normalean zapore mikatzagoarekin bizitzeko joera izaten dugu, eta honek mantzidan pixka bat gozotik, eta hori ekarri nahi nuen gaur zuen gana. Eta hau esan da, bagoazela aurrera, goizeko 10 eta 34 minutu, gure gaurko lehen gonbidatua aurkezteko prest gaude. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Duela egun batzuk Eusko Legebiltzarrean egin zuten agerraldi batek eman digu duintasunez hiltzeko eskubidearen elkartearekin harremanetan jartzeko bidea. 40 urtetik gora daramatzate aldarrikapen ezberdinen alde borrokan eta egoerak hobera egiteko helburua zuten proposamen batzuk besapean hartuta joan ziren agerraldi horretara. Hobetu beharreko egoera hori zein den, hobekuntza horiek zeintzuk diren, zein helburu dituzten eta oro har elkarte honen historiaz gehiago ezagutzeko gonbidatu dugu Iñaki Alegria elkarteko kidea bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri Iñaki.
Egunon, Zer moduz gara, Iñaki? ondo. Ondo. Bueno, Iñaki, izan dugu, iragan duela egun batzuk egindako agerraldi horrek jarri gaituela, Eusko Legebiltzarran egindako agerraldi horrek jarri gaituela, zuekin harremanetan jartzeko bidean. Gero sakonduko dugu, baina lehenik eta behin, ze gorputzaldirekin atera zineten agerraldi horretatik, zer moduz joan zen? Bueno, uste ondo joan zela, pizkat aspaldi geneukan eskatuta, badago batzorde bat, eutanasiaren inguruan eta urte edo txosten bat egiten du, orduan ekainaldean edo atera zuten iazko txostena, nolabait urteari zegokion txostena, gu irakurri genuen arretaz, eta baloratu genuen, eta hobekuntza planteatzeko bai sailburuari eta bai Eusko Legebiltzarrari elkarrizketa edo saio bat egitea eskatu denien, eta duela 2 aste egon ginen Gasteizen gure proposamenekin. Horrelakoetan askotan eskatzen da Iñaki, politikariei ardura hartu eta ekiteko eskatzen zaie, zentzu horretan legebiltzarreko mota honetako agerraldiek politikariak aurrean edukita, Euskal Legebiltzarren ordezkaritza duten alderdietako politikariak aurrean edukita, uste duzue hori badela benetan beraiei zuzenean hitz egin eta eraginarazteko fororik egokiena da Eusko Legebiltzarreko agerraldi hori? Bai, nik uste dut foro egokia da, ez igual problema puntual baten aurrean edo larrialdi batean, baizik eta politika jarrai bati begira, eta, zorionez lege bat jarrai zen martxan, lege hori kudeatu egin behar da, eta gure ustez gauza batzuk ondo funtzionatzen dute, beste batzuk ez, eta horiek hobetzeko iruditu zitzaigun foro egokia dela. Iñaki, testuinguru apur bat jartze aldera, esan dugu duintasunez hiltzeko eskubideren aldeko elkartearen ordezkari zarela, aipatu dugu aldarrikapen batzuk badituzuela egiteko, legealdetik ze goeratan dago gaur egun duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko aldarri hori, edo legealdetik nola dago egoera gaur egun? Bueno, gu nola baite eskubideak defenditzeko elkarte bat bada, batzuk uste dute osasun arlokoa, baina gure burua ikusten dugu gehiago eskubideen aldeko elkarte moduan, orduan gu defenditzen duguna da hiltzeko garaian ere autonomia, ez? Heriotza prozesua erlijioa dela eta medikuen gudasokeria edo aitakeria dela eta gaixoari edo personari ukatu egin zaio autonomia eta gu hori errebindikatzen dugu. Momentu batean heriotza propioa kudeatzea eta erabakitzea. Eta hor, badago lege nahiko garmea, 4 urte da mazki, eutanasia legea, baina lege horrez gain badaude beste batzuk, pazientearen autonomia legea edo bizitestamentoa egiteko dekretua, eta, multzo horrekin, iruditzen zaigu oraindik ez dela nahikoa, baina, horiek kudeatu hobeto eta lege berriak edo legeen aldaketak autonomia hori onditzeko. Aipatu dugu sarreran Iñaki elkarte modura 40 urtetik gorako ibilbidea duela, pentsatzen dut hasiera hartatik onuntza, gauza asko deskubritu, gauza asko ikasi, eta jendeari horiek guztiak helaraztea izango zela nolabaiteko egiteko etako bat, ze jendeak pentsatzen dut ez ezagutza handia edo egongo zela honen inguruan, zentzu horretan, lehendabiziko urte guzti horietan egindako lana kontuan izan da, oraindik ere funtzio horrekin jarraitzen da, somatzen duzue badagoela, zuei irakurri dizuelako ez, incertidumbre hitza ez dakigu ziurgabetasun, ez ezagutza zer den egoera hori, gaur egungo egoera hori. Bueno, aldatu da egoera eta aldatzen ari da asko, hori lehen aipatu duan hortan ez, autonomia den aldeko autu hori,
eta, bueno, ni duela 8 bat urte da mazkite elkartean, orduan, zordun gea, hasiera hortan egon zirenekin, eta oso garrantzitsua izan duten momentu batean, hau sartu direnak, nolabait ilegal zen zerbait egiten aldarrikatzeko o legalidadean egin nahiko luketela, baina ezin zutela. Eta bueno, horrekin urratsak eman dira, baina esan bezala oraindik pentsatzen dugu, bueno, lege horiek babesten dituzte hainbat persona, beste batzu zoritxarra ezin dute baleatu, eta borroka hortan jarraitzen dugu, sozialki asko aldatzen ari da, duela gutxi ere, adibidez, gure bazkide bat zabaldu zen, ala nahi izan zuelako, eutanasia bidez hil zen, eta aldarrikatu zuen, eta, bueno, diotzaren berri eman zenean, bigarren izenburuan bada ere, agatzen zen, eutanasia bidez hil zela, eta nik uste militantzia horrekin edo testigantza horiekin horre dagoa zela ere. Zentzu horretan, Iñaki, hemen alde batetik, badago ez, eutanasiaren kasuan, eutanasia eskaera hori egin dezaken gaixoa, bere familia, bere ingurukoak daude, eta gero, osasun langileak daude. Zentzu horretan, pentsatzen dut, elkartera edo, gerturatzen zaizue jende informaziozko esan nahi dut, eutanasia legearen aplikazio eskaetzen duten ez aparte, osasun langilekin, osasun gintzan duten profesionalen inguruan ere somatzen da, badagoela ez ezagutza hori, gaien inguruan. Bai, formazio saioa badaude, baina oso nik uste garai baten hasieran gaudela, eta oraindik osasun langileentzat kasu batzutan shock moduko bada, iristen zaienean halako lehenengo eskaera bat, ez? Arazo tipiko bada, eutanasia momentu gutxi eskatzen da. Eutanasia hiltzen diren da momentu honetan da, hiltzen diren artean 0,25, baina gutxi horiek ere arazo handia dauzkate. Gure gehien iristen zaiguna da persona bat ja legeak aurreikusitako kasuden batean dagoela, normalean ja egoera zaurgarrian, eta bilatu behar du mediku bat eutanasia bidatzeko, eta lehenengo erreakzioa da blokeoa. Eragozle izan daitezke, baina askotan ez da eragozle izatea, baizik eta blokeatzea, eta itxoin ez zaude hain gaizki, bueltatu beranduago, eta atzerapenak, eta gero igual, konvenientziaz edo zuk esan dezun hori ez, ziurgabetasun horren barruan, igual eragozlea deklaratzea, benetan eragozle izan gabe, eta gure bitartez, edo, hor problema dago ez dagoela bulego eta telefono eta posta helbide oso argia, gestio batzuk, eta esan dagoen batzordea, eta dauden referentziazko mediku osasun langileak ondo direla, baina informazio falta handia dago, eta egoera dira, zuk esan dezuna, ziurgabetasuna alde guztietatik. Eta zuen agerraldian ere, Iñaki, aipatzen zenuten ez, badaudela, indarrean den legedia aplikatzeko zailtasunak, horretan jarri zenuten azpimarra, zeintzu dira zailtasun horiek, eta zer dela eta legedia hori aplikatzeko zailtasun horiek, berez legedia onartu eta indarrean baldin badago? Bai, esan deguna, bat hori da, medikuak ez daude pres, formazio teoriko, batzuk formazio teorikoa daukate, baina bedo momentu hortan emozionalki eta ez daude prestatua, eta seguruena denbora ere behar da, adibidez Holandan eta Belgikan hortan asko zaurreratu daude, duela 20 urtetik hasi ziren horrekin, eta hori ikusten zen ere hasieran kostatu zela. Lehenengo urtetan zenbakiak
gudea baino pizkat altuagoa, baina gero asko igo ziren. Eta nik uste hemen sozialki inguruan jendea ezagututa, joango dela jende gehiago eskatzen. Baina gero osasun langileen aldetik ere, gu planteatzen duguna da, osasun egoera txarretan momentu bat iritsita, eutanasia izan behar dela aukera bat, aukeren artean, beste aukera bat, eta medikoa planteatu beharko lukena. Badago jende asko, oraindik eskubide behar nahi bada, eta oraindik eskubide hori ezagutzen ez duena, eta gure susmoa, ikerketa gehiago egin beharko litzake ere, baina gure susmoa gehien eskatzen duten da, egoera sozioekonomiko honekoa edo altuko jendea, eta behar naiz beste egoera sozioekonomikoetan jendeak oraindik jendeak da jabetu, eskubide hori duela, eta hori ikusten da ere eskualdeen arteko diferentziak, zenbaki apala dira, baina adibidez Donostialdean asko gehiago erabiltzen da Bilbo handian baino. Eta hor ere, Iñaki pentsatzen dut, aipatzen ari zarenaren bide horretatik ez, osasun langileen kasuan, zalantza horiek eta guztiak, lan asko egiten ari zaretela, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko, iraganeko gizarte egiturak, deseraikitze lan handi bat dagoela egiteko, aipatzen ari garen zalantza eta tabu horiek denak ere ezabatzen joateko. Bai, gure lana, osasun sisteman gure lana ez da oso mugatua da, baina gu badakigu osasun sisteman ere egiten ari den lana ona dela bajo da begira. Pentsatzen dugu egiten ez den lana da sozializazioa, informazio kanpainak eta hori eskatu dugu, bizi testamentua dela edo eutanasia legea dela eta modu desberdinetan, baina egin beharko litzakela informazio zabalkunde hori. Eta baina hori, gu planteatzen dugu hori, informazio gehiago eta Jaurlaritzaren aldetik jasotzen duguna da, bajo da begira lanean adidea, baina ez zabalkunde zabal batek. Eta legebiltzaren egindako agerraldi horretara itzuli Iñaki, zuen beste eskakizunetako bat izan da heriotz duinaren behatokiaren sorrera. Zertaz ari gara, heriotz duinaren behatokiaren sorrera ari garenean? Beste, Nafarroan eta Espainiako beste erkidego autonomiko pare batean, Katalunian eta Asturiasen, edatu dute, eta da tresna bat, ikertzeko heriotza jendea nola hiltzen dan, benetan heriotza prozesuak nola izaten diren, datuekin, bai kuantitatiboak eta bai kualitatiboak, informazio ematea, adibidez Nafarroan, erakunde horrek egin ditu hainbat kanpaina, hemen egin ez direnak, eta ikerketa hobekuntzak bideatzeko. Eta proposamenak hobekuntza horiek egiteko. Eta, hemen badago lege bat, bizialdiaren amaierako eskubideen legea, horra ikusten duena, bi urtetan behin txosten bat egin behar dela, duela 5 urte egin zuten lehenengo txostena, eta ja dute beste txostenik egin. Horra ikusita dagona ere ez du funtzionatzen, eta gu planteatzen duguna da, adatago ere egon behar dela. Iñaki, elkarrezketa honetan atera den kontzeptuetako bat, hainbatetan agertu den kontzeptuetako bat, bizi testamentua da, eta hori erregistratzearen, hori erregistratzeko erraztasunak ere eskatu zen dituzten agerraldian. Bai, bizi testamentua deitzen dugu, teknikoki da horreti asko ontaten dokumentua, testamentu teknikoki ez da, irikitzen delako hil baino lehen, eta testamentua da irikitzeko hil ondoren, baina
Baina bai, hor da, bizitzaren amaierari begida, ze nahiko genukeen budua galduko bagenu edo gaitasuna galduko bagenu. Eta orduan, badago egiteko nolabait bide nagusia, eta osasun zentrotan edo inspekziotan txanda eskatzea, baina adibida urtebeteko epean ematen txanda. Orduan badaude beste bi bide, beste notaritza da bestea, baina ordaindu egin behar da, eta hirugarrena da, hiru lekukorekin bizitestamentua egitea. Eta gu baliatzen dugu bide hori, ez genuke egin behar hori, benetan bide nagusitik egin beharko litzake, baina nola oso modu, bide estua da, urtebeteko epea dena, eta orduan egu tailerak antolatzen ditugu, Bizkaian ere medikuen elkargoak ere antolatzen ditu, eta adibidez asteazkenean bihar egian, Donostian badukagu alako tailer bat, orduan hor biltzen dugu bi saiotan, jendea biltzen dugu, informatzen dugu lehenengo saioan, eta bigarrenean jun behar da, behar dira idulekuko, esaten dutenak buduz ondo zaudela, eta zuko deskatzen dezuna, dela zu nahi dezuna. Hori bakarrik ziurtatu egin behar da, orduan bigarren saioan biltzen geha, eta bakoitzak egiten du lekukoa beste idudekin, eta beste idu horiek norberarekin. Iñaki, aipatzen ari garen aurretiazko borondaten dokumentu honen inguruan, somatzen da azken urteetan jendeak joera gehiago dagoela horrelako dokumentua, bizitestamentu hau eginda usteko ari dela kopuru hori goraka doala? Bai, beste gozen artean horregatik atzeratzen ari da hori ez, hilada hola txanda eskatze hori, jendea gero eta gehiago eskatzen ari da, ez dute baliabide gehiago, persona gehiago jartzen lan horretadako, eta nabarmena da, badauzkagu estatistikak, eta prestasunak egongo balina, gehiago egongo diateke. Oso dokumentu importantea da, badakigu dokumentu horren bitartez ediotza bideatzeko kasu ez direla asko, eutanasia legean 110, 115 egiten dira dokumentu horren bitartez, baina oso importantea da horra ikustea, gertatzen arielako gure konsultetan igual bigarren nagusia da, jendea batez ere Alzheimer dela eta burua galtzen dula, bizitestamentua egin gabe dauka, eta naiz eta bere garaian persona horrek esan, ni hortatik ez nuke pasa nahiko, eta ingurukoek ere ikusten hori sufrimendua dela persona horrentzat eta inguruko guztientzat, momentu honetan ez dago modudik ediotza duina eskuratzeko, eta horregatik bultzatzen dugu dokumentu hori egitera. Iñaki pixkanaka elkarrezketa amaitzen joan behar dugu, baina amaitu horretik galdera pare bat ere egin nahi genizkizuke. Alde batetik, legebiltzarreko agerraldi horren ostean, agerraldi horretatik, atera zineten politikaren aldetik konpromiso zehatzen batekin, edo zeintzuk izango dira hemendik aurrerako hurrengo urratsak? Bueno, dirudienez, hori aipatutako batzorde hori, eutanasia legea nolabait kudeatzen duen batzorde horrek ere eskakizun batzuk egin zituen, eta batean dena gaude, eta EAJaren ordezkariak izan zuenez, bidean datorta da, hori lehen programa hortan persona bat bilatu nahi du medikua bere eutanasia bideatzeko, eta bere medikuak erantzuten ez badu, egotea referentziazko gune bat, telefono, posta eta bertaratzeko ere posible balitzo beto, eta hori dirudienez bidean dator hori guretzako oso importante. Eta bigarrenean ez genuen ikusi hain esango nuke EAJaren aldetik ezela ikusi jarrera nola proaktiboa, eta da informazioa dena. Medikuen aldetik informazioa aldetik ere adostasuna dago, beste gauza bat da dakigunez osasun sistema, baliabideak eta
hola badaudela beste arazoak, eta baina voluntatea baina informazio zabalago eta hori, adibidez azpimarratu genuen ere, zale egoitzetan edo hor joaten direna, batzutan ja gaixo daude, hor informazio zabalagoa eskaini beharko zitzaien, bai bizi testamentuaren aldetik, eta bai bere osasuna kudeatzeko, autonomia bultzatzeko. Eta hortan eskapago atera ginen. Eta bukatzeko Iñaki, zuekin harremanetan jarreneko lukenak elkarrizketa hau entzun eta buruan akaso ideia bazera bilen, zerbaiten inguruan konsultan emate egiteko edo gehiago jakiteko, alde batetik derechoamorir.org webunea daukazue, bestelakoan, zuekin beste moduren bat bada harremanetan jarri alizateko? Bai, bilatzaile batean jarraita DMD-DHE edo Derechoamorir Euskadi, odateatzen telefono bat daukagu, Bilbokoekin hitz egiten da, eta gero bai Araban, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan badu talde bat, Nafarroan ere badago bertako taldea, eta gu batez ere bazkidei ematen dugu arreta, baina jende guztiarekin hitz egiten dugu, eta arazoak konpartitu, eta albada konponbidean jarri. Esan da, geratzen da. Iñaki Alegria duintasunez hiltzeko eskubideren aldeko elkarteko kidea. Mila esker, gai honen inguruan bigarren kafean argi gehiago jartzeagatik eta zuen duela egun batzutako Eusko Legebiltzarreko agerraldi horren ondinorakoak azaltzeagatik. Eskerrik asko. Mila esker zuei. Ondo izan. Amatiren etxean ez dut okidera Mendoi baldetik kanpo notizietan edo Entzuleok, eguerdiko amaiketara bidean gara, zenbat okupatzen du Nacho de Feliperekin Olaia Intziartek egiten duen edo kantatzen duen abesti honekin egingo dugu tartetxo hau, eta segituan azken ordukoaren bila joango gara estudio zentraletara. Ez dut toki bera, ez dut toki bera, amoran mojatzea, presidentearenean, ez dut toki bera, ezin du eduki, agarren aitzinean, zaldiaren lasterrean edo, bortxazko bakar dadean. Aupa Nacho! Zenbat okupatzen du kantu
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Entzuleo goizeko 11 bat ditugu, segituan ingo dugu, azken ordukoaren bilako saltoa Bilboko estudiotara, Itxaso Leon lankidea antxe dugu eta non. Kaixo egunon, azken ordu honetan aipatzeko dugu Lab sindikatuak salatu duela Telesonik Nafarroak Baluarte auditorioan lan egiten duten langile teknikoen 45% kaleratzeko erabakiari. Eutsi diola, naiz eta langileak saiatu enpresarekin harremanetan jartzen eta arrazoizko konponbide bat bilatzen. Ordezkari sindikalen arabera, enpresak uko egin dio kaleratzeak berriz aztertzeari eta oraindik ez du bere gain hartu bere utzikeriak eragindako arazoen erantzukizuna. Laben iritziz onartezina da kaleratutako teknikariak erabiltzea lanaren kudeaketan eta antolaketan duten erantzukizunik eta plangintzarik eza estaltzeko. Gainera, sindikatuak adierazi du zaila dela ulertzea kaleratzeak justifikatzeko antolaketa arrazoiak alegatzen dituen enpresa bat, aldi berean langile berriak kontratatzen aritzea. Kaleratze horiek Nafarroako ikuskizunen eta ekitaldien sektore teknikoaren lehen hitzarmen kolektiboaren negoziazio prozesu betean iritsi dira. Labatik azpimarratu dute kaleratzeek kudeaketa txarra eskutatzea bilatzen duen estrategia bati erantzuten diotela, plantilaren zati bat kaleratuz eta aldi berean disuasio mezu bat zabaltzen dutela balizko mobilizazio sindikalen aurrean. Erabaki horrek ezer konpondu beharrean tentsio eta mesfidantza gehiago besterik ez duela sortzen gaineratu du. Horregatik sindikatuak kaleratzeak lehen eratzeko eta erantzukizuna bere gain hartzeko eskatu dio Telesonik Nafarroari eta Baluarteko zerbitzu tekniko eszenikoko langileekin eta Nafarroko ikuskizun eta ekitaldien sektore tekniko osoarekin duten konpromisoa ere berretsi du. Argi utzi dute ere ez dutela onartuko hitzarmenaren negoziazioa ahultzea edo langile hoien enplegua eta duintasuna arriskuan jartzea bilatzen duen maniobrarik. Hori oraingoz ekarri bar genuen azken ordua gogoratu 12etan sakonduko dugula goizak eman dituen albisteetan eta berandusiago ordu batean albistegiekin ere etorriko garela. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz aurrera eta eguerdiko 12etan esan da bezala informazio gehiago etxonetan naiz irratian guk, horixe aurrera egin behar dugula. Si lo hubiera sabido antes, que todo este ruido escondía mi nombre. Isiltasun honen atzean gorde dira. Euskaldunan bira amaitu ondoren, 2027ko martxoaren 6 iragarri dute itzulera Bulego taldeko kideek. Kursalean hasi eta Baluarte eta Euskalduna jauregian bukaera eman dion aldatu aurretik bira bukatu, eta urte eta ia erdiko atxeden hartuko dute orain oholtzetatik jetxita eta beraien hitzetan erabat sorkuntzara bideratuta. Aurre salmenta kontzertu horretarako ostegunean 10etan abiatuko da, eta presa duenak jada izena eman dezake beraien webunean. Pero sin todo este dolor ez nintzen izango. 200 eta 81 egun falta dira. Urte bat, 3 hilabete eta 24 egun. Baina sarrerak ostegunean agortuko dira. Zuk ezin duzu zure lagunekin gabonetan elkartzeko data topatu, urruti daudelako oraindik egu berriak. Baina jendeak badaki, urte bat, 3 hilabete eta 24 egun barru libre egongo dela. Edo ez daki, baina libre egon ezkero, han egon behar du. Hau ere historikoa izango delako. Ostegunean salmenta abiatu eta gutxira, soldauta irakurriko dugulako.
honezkero, ingelesa ulertzen ez duenak ere, badaki, bi hitz horiek zer esan nahi duten, ohikoa bilakatu baita gure ahotan. Ya no cabe el silencio que me pides guardar. Minutu batean egin zuen Soldaut Fermin Muguruzak abenduaren 21 eskaini zuen kontzerturako. Minutu batean 8.000 sarrera. Soldaut egin zuen Zetak taldeak San Mamesen ekainaren 20rako kontzerturako. 3 ordutan saldu ziren guztiak. 10 minutu behar izan zituen Bruce Springsteenek Donostiarako 45.000 sarrerak saltzeko. Eta La Oreja de Van Goghek ere, Amaiaren itzulerarekin ia bira osoko sarrerak saldu dituzte. Adibidez, Bekeko maiatzaren 9 eta 10 datak agortuta, 3. data bat iragarri zuen taldeak, 30. urteurrena elkarrekin ospatzeko. Eta hildo beretik, ez dakit Inigo Julen, ura bere bidean, Gorka Urbizu Victoria Eugenian. Eta ulertzen dut, kontzertu bat ez da kontzertu bat soilik, esperientzia bat da. Eta nola ia denbora gehiago ematen dugun eremu digitalean, eremu fisikoan baino, esperientzien merkatu balioak gora egin du. Esperientzia goze gara. Horregatik orain, ez dakitu hartu zarete, baino hirietan geroz eta ohikoak dira zeramika egiteko tailerrak. Etorri eta egin ezazu zure katilloa. Etorri eta egin kolax bat gurekin. Kuadro bat margotu ardokopa bat edaten duzun bitartean. Garrantzitsua, gero ez da katilloa edo zeramika pieza edo kuadroa, garrantzitsuena esperientzia da, ez produktua bera. Behar ditugu horrelako arnasguneak, eta kontzertuak hori bihurtu dira. Baina batzuk arnasgune izateko, beste batzuk ito egiten dira. Batzutan nere izena azten dut, ta munduak berria ematen du, nik baditu. Talde asko oxigeno gabe utzi ditugu. Eta ditugu diot lehen pertsona pluralean, errua ez delako soilik bulego Zetak Bruce edo Gorkarena, edo izen horien atzetik dauden diskografika, komunikazio agentzia edo manaierrena. Kontsumitzaileok ere, badugu gure ardura. FOMOak zeharo estutu gaitu. Badakizu zertan FOMOa, ezta? FOMO, Fear of Missing Out, zerbait galtzaren beldurra edo zerbait gertatzen den bitartan bertan ez egotaren beldurra. Esaten digute kontzertu horiek historikoak izango direla eta guk hori sentitu nahi dugu. Baina FOMOak antsietatea sortzen du. Hori diote adituek, ez nik? Sare sozialek areagotu egin dute hau gainera. Irekitzen dugu Instagram eta ikusten ditugu bidaiak, jaiak, leku ederrak, familia arteko uneak, lagun asko, urte hurrenak, bakarrak diruditen egoerak. Horre guztiak presio soziala sortzen du, konparatzeko joera. Eta horrek antsietate mota berri bat ekarri du psikologoen arabera, oraintxe azaldu dugun FOMOa. Horregatik, FOMOari aurre egiteko gomendioak eta plan proposamenak ekarri dizkizuet, zeiruten zaizu. Zola gari uste dut beharra bat dugula, bai. Venga, gomendioekin hasiko gara. Ados. Vale. Lehenengo gomendioa eta hau da garrantzitsuena, gailu elektronikoekin eta sare sozialekin ditugun ohiturak aldatzea funtsezkoa da. Egokiena izango litzake jarrera kontrolatu eta moderatua izatea erabilera dagokionez. Sare sozialetan ibiltzek ez du lehentasunezkoa izan behar. Ez da denbora libre gehiena xurgatzen dizuna ere. Gertaliteke, adibidez, egunean gehienez minutu edo ordu batzuk ezarri behar izatea, aukera hori ematen dute mugikor berri gehienek. Zu joaten zara ezarpenetara eta hor jarri dezakezu, ez dakit. Mugatu nahi dut, nire eguneko TikTokeko sarbidea 30 minutura. Eta orduan, zu sartzen zarenean TikTokera, hor 30 minutu pasatzen direnean mugikorrak abisua ematen dizu. Ja da, pasa dira 30 minutu. Uste dut mugikor batzuetan itxi egiten dela aplikazio, besteetan besterik gabe abisu bat agertzen zaizu, eta horrela zuk badakizu, behintzat ikusten duzu denbora daramazun, gero nahi balin baduzu, ematen diozu salto eta jarraitu ezakezu TikToken, baina behintzat konstiente zara. Hori lehenengo gauza. Bigarren gauza. Funtsezko beste alderdi bat autoestimoaren lanketarekin lotuta dago. Sare sozialak pertsonon bizitzaren aurpegi bat besterik ez dute erakusten. Normalean, gure bizitzaren alderdirik onena. Eta gertatzen den guztia, ez da hori islatzen, zati bat bakarrik. Beraz, norberarengan konfiantza izatea ere oso faktore garrantzitsua da. Eta autoestima lantzeko, modu asko daude.
pertsona batzuentzat ispilura begiratu eta norbere buruari hitz politiak esatearekin nahikoa izango da, ez? Beste pertsona batzuk, ikusita autoestima nola daukazun, agian psikologo baten laguntza beharko dute. Guk ez dugu aipatzen, bakoitzak egin dezala behar duena. Zuk autoestimarako agian zure behar duzun gauza bakarra da, ez da egit, zure amak hitz politiak esatea, eta beste norbaitek beharko du agian lanketa sakonago bat, jakiteko bere autoestima falta hori nondik datorren, agian haurtzarotik dator, agian harreman baten hausturatik, agian lan kontuak direla, eta orduan autoestima lantzea garrantzitsua da, bakoitzak erabaki dezala zenbaterainoko laguntza behar duen horretarako. Beraz, lehenengo gomendioa, sare sozialekin dugun harremana mugatzea eta gutxiago erabiltza, bigarren autoestima lantzea, eta hirugarrena lotuta dagoela aurreko biekin errealistak izatea. Iritzi kritikoa izatea beharrezkoa da, eta argi izan behar dugu gauza bat. Ezin dugula bi lekutan egon aldi berean. Eta orduan, errealistak izan behar gara. Ezin dugu bi lekutan egon aldi berean, eta ezin dugu urtean 50.000 kontzertuetara joan, ez dulako urteak eta orduek, ez dutelako... Eta poltsikoak ere ez. Eta poltsikoak ere ez. Beraz, presente egoteko oso garrantzitsua da errealista izatea. Eta presente egotea da gaur egun bake mentala ematen dizun gauzetako bat. Ze, ez gara presente egoten. Hau da, ni hemen nago eta pentsatzen ari naiz udana Alakantera joango naizela oporretan, eta han nago eta pentsatzen ari naiz ze ondo gabonetan beste plan hau daukadala, eta gabonetan nago eta pentsatzen ari naiz ze ondo ekainaren 20an mitoaroan egongo naizela San Mamesen, eta orduan ze gertatzen da, daten arteko fetxak pasatzen ditugula azkar batean edo nahi hori izaten dela behintzat, eta ez gara egoten egunean bertan. Gaur, azaroak 11 da, 11ak eta 12 dira, eta hemen gaude. Eta ez gaude beste inan. Eta gaur hemen gaude, baina Goiurik eta Julenek aipatuten honekin, nik jabardura bat, ez dago bitokitan batera egon beharrik, eta akaso ezin duzu 50 kontzertutan egon urtean. 50.000 esan dut nik. 50.000, baina horrek ez dizazula itzaki eman urtean bakarra ikusteko, ze badakigu zen izango den. Eta akaso, eta boltsiko aipatu dugula, kontzertu horren truke 20 kontzertu ikusteko aukera baduz urte guztian zehar. Noski baiet. Horregatik, guk gomendio batzuk eman ditugu, alde batetik, baina bestetik, aipatu nahi dizkizuegu, sold out egiteko beste batzuk oxigeno gabe geratzen direla esan dugun bezalaxe, proposamen batzuk baditugula, hitzordu batzuk, badagoelako mundu bat bek edo Nafarroarenaz aratago. Beraz, edabidetan agian hainbeste oihartzun izango ez duten kontzertuetara joatera animatzen zaituztegu. Zer iruditzen zaizu, Julen, nino gasiko gara proposamenekin? Eta ziurrenik bek eta Navarrarena existitu aurretik ere, hortzegoen estena hori. Ziur baiet. Adibidez, gaurko proposamen bat, badaki esango dira zuela gaur lana dela eta ez dela, baina haizu, agian norbait egongo da, gaur arratsaldeko 8:30 libre. Beraz, beraientzako proposamen bat. Gasteizko Parral Tabernan, ezagutzen duzu Aldezarrean dagoen Parral Tabernan? Bertan jotakoak izango gara biok, ez? Gaur 1000 modu taldearen kontzertuaz gozatzeko aukera izango dugu Gasteizko Parral Tabernan. Xabier Janizek abian jarritako proiektua da, 2019an sortu zuten Oñatin eta taldea Oskar Arlantzon eta Andoni Campos lagunek osatzen dute. Badakit azkeneko diskoan jende gehiago ibili dutela han bueltan. 3 disko kaleratu dituzte, Absurdoaren Paradisua, Intra eta berriena da Kenopsia. Beraz, aizu hemen proposamena gaur 8:30 Gasteizko Parral Tabernan, 1000 modu. Ederra. Hemen izan genituen, 19 golpe lan aurkezten du. Zulo arizo eta isi eta ilun Ode honan itzaldezetan. Eta nazioarteko artista gozez balin bazaudete ere, gaur bertan Legazpin The Mercury Riots taldeak kontzertua eskainiko du. Nortzuk dira hauek, Amerikako estatu batuetako laukote bat da. Kaliforniakoak dira, rock klasikoa eta boogie erritmoak jorratzen dituzte, eta aurretik Warner Drive, The Brave Ones, edo Bullets eta Octane taldeetan ibilitakoak dira musikari hauek, beraz, bide horretan esan bezala, gaur azaroaren 11 arratsaldean, astearte arratsalde hontan, beraien azkeneko lana, In Solstice izeneko lana, aurkeztuko dute Legazpiko Karibe Zarra Tabernan. Baina badakitzer esango dira zuen, gaurko beranduegi dela. Gaurko plan bat proposatzea genezela... Nik Karibe Zarrarekin pentsatzen ari nintzen oraintxe. Bai, The Mercury Riots ikustera. The Mercury Riots ikustera joan nahi duzu? Broma gutxi. Ados. Dantzan jarri nahi dut nire ezur beldur, ezur koropista.
Inigo, zuk gaurko egin dezakezu hau, baina badakizu jende askok esango duela, gaur bertan ezin duela, eta denbora gehiagorekin abisatzeko eta biharko proposamenak nahi dituzela. Bihar badago proposamen politu bat. Aria taldea Oñatiko eltzean ibiliko da, 7:30. Sarrerak doan izango dira, bete arte. Pasaden astean, okerrezanago, izan genituen Ariako kideak hemen, Inigo? Bi aste izango dira, ez? Bi aste pasa dira da? Ora. Ez, pasaden astean izan ziren. Ados. Aurreko astean niretzat oso aste luzea izan zen, kontatu dut batzutan zergatik, eta, bai, sentsazioa oso iraganean geratu dela joan den asteazkena, baina ados. Aizu, disko honen aurkezpenari ekingo dio Oñatin esan dugun bezala, azaroaren 12, 7:30, sarrerak doan dira bete arte. Aria Marina Landak sortutako proiektua da, esan bezala pasaden astean egon ziren hemen, eta haizu pop doinu klasiko eta freskoak nasten dituzte, pixka batzuetan Britpop eta beste batzuetan pop italiarrarekin, eta dantzan jarri gintuzten, eta dantzan jarraitzeko aukera izango dute, Oñatira joaten direnek, eta ostiralerako ere plan desente dauzkat, asteburua izaten da gehien bat horrelako planak kontsumitzeko erabiltzen ditugun egunak, eta beraz, ostiralerako adibidez, Pantxix Bidart eta Primael Montgauzik sortu duten Elinberri proiektu musikalaren emanaldiaz gozatzeko aukera izango dugu Lekornen 9:00. Hemen Pantxixek eta Primaelek gitarra eta akordeoia elkarrekin hizketan jartzen dituzte, beraz, estilo hori gustatzen bazaizue, esan bezala ostiralean Lekornen 9:00, Elinberri proiektu ezagutzeko aukera. Esaten didazuela, beste zerbait nahi dut, beste estilo bat. Badaukat zuentzako gauza gehiago ditut. Hilario Rodeirok pausa aurkeztuko du Andoaineko Basteron. Bobo Stenson edo Mats Elitertzen Europako jazean oinarrituta, Hilario Rodeirok folklorea eta jaz moderno uztartzen ditu. Bere boskote berria, honako hauek osatzen dute. Juan de Diego trompetan, Mikel Andueza saxo altuan, Julen Izarra saxo tenorran, eta sopranoa, eta Kike Hartza kontra baxuan, beraz, haizue, Andoaingo Bastero oso leku goxoa da, oso leku ederra da, eta bertan. Eta azel lau aipatu dituzunak, Hemen talde politia osatu du, eta oso musikari finak dira, eta izu pausa ezagutzeko aukera ezin hobea. Ostiralean. No Espello Galiziarra da, Hilario Rodeiro, aspaldi Donostian finkatua. Hemen bigarren kafean izan genuen, Arima Soul taldearekin hasi zelako baterian, nik uste dute Iker Lauroaren diskoren batean ere parte hartutakoa dela, eta hainbat proiektutan bateria jole bezala aritutakoa, baina bere bakarkako proiektuarekin horrelako gauza interesgarriak egiten ditu. Folka eta jazza uztartuz, eta izei presentzia handia emanez, bera bateria jolea da izatez Hilario, eta hau ere oso gomendagarria. Eta gero instituzionalizazioaz eta gero arituko gara Ikerriri artearekin, baina hemen aipatu nahi dizuet beste gauza garrantzitsu bat FOMOaz eta soldautaz ari garela, eta da gaztetxeak betetzearen garrantziaz. Gaztetxe ugari ditugu Euskal Herrian, sekulako oztopoak gaindituz eraikiak izan direnak, eta gaztetxeetara joaten jarraitu behar dugu, ze agian duela urte batzuk eduki zuten ez dakit bere protagonismoa eta azken aldian instituzionalizazioaren ondoren agian galtzen ari gara hori, eta gaztetxeak betetzak garrantzitsua da. Orduan, norbaitek gaztetxe gehiago ezagutu nahi baditu, proposamena hemen, Andoaingo gaztetxean ostiralean arituko direlako zinez eta indabe taldeak, Andoaingo gaztetxean, esan bezala, beraz, joan eta horixe, joan gaztetxeetara. 51. urte hurrena jarri dospatzen, Andoaingo gaztetxea. Wow! Hori, pentsa, zenbat urte, zenbat borroka, eta zenbat pertsona pasagote diren handik proiektua aurrera eraman alizateko. Eta Andoaingo gaztetxean 100 lagun balima doaz, berez 101 dira.
eunetako jo betien egon dela. Eta bideo batez autopropaganda pixka bat, aleiko gaztetxe. Aipatuko dizuet gaur, denak aipatzeko tartzerik ez dugulako irratian, baina bat aipatuko dut. Ni, Donostian, ni ez. Ez. Ni abesten jarri ezkero, ez dakit zer gertatuko lutzen. Ni dantza egiten duteko Juri, hortik aterako. Bueno, emanaldi bat sortuko dugu nik kantuan eta zu dantzan, eta ikusiko dugu, zer gertatzen den. Soldauta ziur. Bueno, esatera nindoana. Ni musikariak, ni izenez, ezagutzen dugun musikariak, akorduan gaude zintzilik diskoa aurkeztuko du Donostiako Sakana Galerian. Hau azararen 15 izango da, 7 aurrera, eta 5 euroren truke. 5 euro. Uskeria bat, ez dakit, beste kontzertu erraldoiekin alderatzen balin badugu, ez? Badakit Taylor Swiftenak batzuk rebentan 1.000 euroren bueltan ibili direla, beraz? Zer dira 5 euro? Zer dira 5 euro? Bueno, haizu, norbaitentzat asko izan daitezke, baina sarrera bat garesti dela esatea 5 euroren gatik, gero, ez dakit, edo zer gauza jatera edo datera zoazenean 5 eurorekin arratsalde honareka esik ematen ez dizutenean gaur egun, ez dago gauza asko. Bueno, larun baterako gauza gehiago. Herriko ostatuan egun osoko egitaraua Donestebeko ferietan Malerreka Bertizaranako Lapaitze Gazte Asanbladak antolatuta. Egun pasa edera dagor. Eguna eta gainontzekoak ere, baina. Egun osoko egitaraua egongo da, eta gero musika hasiko da 7 aurrera. 3. Mundu Gerra, Matxarda, Adur eta DJ Muffin arituko dira. Baina esan bezala, egun osoko egitaraua Lapaitza Gazte Asanbladaren eskutik, eta esan bezala hemen ere, hau babestu beharrekoa,
Ze horrelako herri mugimenduetatik datorrenean egitaragoa eta datorrenean kultura, honek behar izaten du herriaren erantzuna. Herritik sortua eta herriak babestua. Hirugarren mundu gara etortze baldin bada, Doneztegarren bandoa ez da bando txarrak errara joateko, haiekin urruti iritsiko binateke. Bueno, eta egian herri guztiko egitaragoa egian gehiek iruditzen bazaizue, segi Larzabale arroze zibitzera, bertan xak eta ixabe arituko direlako, beraz, sekulako plana da, plan proposamen ederra, eta hala ere hau ez duzula gustoko, beste plan bat Baionan, Le Magneton, Karma eta Pelax arituko dira, azararen 14, 9 aurrera, eta hau 10 euroron truke izango da. Goiuri, aste artean jada, asteburuko hainbeste plan iragartzea bada, askotan esaten da, aste artea dela asteko eguniko okerrena, astelenen egoten ez denajea etortzen delako, uste dut formula perfektua dela, jada asteburu ere begira jartzeko, aste artean bertan. Noski bai, baina, ala ebertu. Hori bai, gertatzen da asteburuarekin. Jendeak larun batean sekulako parrandak eta egiten dituela, plan guztiak larun batean egiten dituela, eta gero igandeetan, igandean etxean. Esan duzunean gauza bera pentsatu dut, ostirala kontzertu batera joateko, eske nekatuta nago, asteako gorra joan da. Larun batean egin beharrekoak egin, eta igandea ja, etxean egoteko eguna, beraz? Zer da, larun bata kontzertutara joateko egun bakarra? Badirudi, baietz, baino, igandean ere, nik plan bat proposatu nahi izaten. Behin baino gehiagotan aipatu dut, Juan Luis Arzuaga antropologoak behin esan zuen esaldi bat asko gustatu zitzaidala berari elkarrizketa batean galdetu zioten, inbeste urtez gizakiak ikertzen eman ondoren, eta ikerketa historiko hauek eta egin ondoren, eta taporkan bueltak ebili ondoren, zer ikasi duen, zer ikasi duen neandertalak aztertzetik, eta dana dalakoa, eta badakizu zer esan zuen? Bota. Ikasi duena dela, bizitzak ezin duela izan astelenetik ostiralena lanera eta larun batetan erosketak egitera. Bizitzak ezin duela hori izan eta pentsatzen dut jode. Hemen gure inguruan dagoen jakintxo handietako bat da Arzuaga eta berak hori esaten balin badu, horrek esan nahi du, buelta eman behar diogula gure asteroko plan honi eta gure bizitza plan honi horregatik, proposamen hauek, horregatik gaur berdan Inigo joango da The Magic Riot ikustera eta horregatik guk ere astean zer planak ingo ditugu eta horregatik igandean ni neu ere kontzertu batera joango naiz. Badakizuen nora? Nora. Herrian bertan. Tolosan bertan 3 tabernan. Bertan kontzertu bat antolatu dutelako Fem Vocal Jazz. Igande arratsaldean, esan bezala Tolosako 3 tabernan, arratsaldeko 6etan. Fem Donostiako 4 emakume gazte buru dituen jazz ahots talde bat da. Naia Baie, Maider Biguri, Dana Herriaino eta Alazne Lobezeke osatzen dute. 4 artistatzar. Eta beraiek esaten dute ahots laborategi direla. Guk irrati honi, guri estudio honi laborategi deitzen diogu, beraiek ere, beraien talde honi, ahots laborategi izena jarri diote, ahotsa beste dozein instrumentu bezala garatu ahal izateko, ahotsa ere, ahotsa soilik, bere horretan interesgarria izan daitekela erakusten dute. Jazaren eta poparen arteko nasketa bat egingo dute, eta, errepertoriaren zati bat akapela izan arren, zuzenekoetan musikari bikainen batzuen laguntza izaten dute, eta igande honetan Daniel Doni López izango da, teklatuetan. Nik proiektu hau ezagutzeko sekulako gogoa dut, eta igande arratsalde baterako, arratsaldeko 6etarako ez zait beste proposamen hobeagori iruditzen. Geratu zaitezte zuek etxean, izki igandean etxean egon behar da sofan botata manta ez tapatuta, ni kontzertura joango naiz. Zalantzari gabe. Eta gora igandetan kontzertuak antolatzen dituzten tokiak, Tolosako 3 tabernaren inguruan inoiz aipatu, inoiz hitz egin dugu, baina nik aldarrikatu behar ditut horrelako tokiak, eta gauza bat Baionan, ostiral honetan izango den kontzertu horretan, Karma taldea aipatzea zuzeigu, Magneto aretoan Baionan Karma eta Pelax izango dira, baina Karma ere gurean izan genuen, eta Pelax ere bai. Beraz, gaueko 9etan izango da kontzertua, ostiralean, Baionan proposamen hauek guztiak, eta gehiago mundu bat dagoelako, makroetatik aratago. Zer? Mundu bat dagoelako, bai. makrotik aratago. Bai. Entzuleo, hauesek hainbat eta hainbat proposamen aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko jarraituko dugu, xak entzuten arrailduretan kantu puskau ere eskaini zigun hemen akustikoan, eta xak ere, egunotan jotzen izango da, esan da bezala, Larzabale arroz ez ibitzen, Ixaberekin batera. Una mendian giberean
garaiterat. Atzoko iragiaren arrastoen txeka. Olerkiak utziko ditugu, mundunen ajaidu. Pentsaik gizona osartu da, justu bukatzen ari ginela gure proposamen zerrenda hau, baina nabardura bat egiteko badu, ze Goiurek esan du, igande arratsalde gau baterako plano berik baote den kontzertua da ikustea baino. Ez dagoela plano berik, baina nabardura badago hemen. Iker Iriarte unon? Berdin. Nabardura nahi daiko ez? Jantzita. Ez da hola plano berik igande arratsalde batean egiteko, jantzita egitekotan. Bestela nahi bat hobea okurritzen zait. Denok ulertu dugu. Eta gainera ados gaude. Ondo. Olerkiak utziko ditugu, mundunen ajaiduretan, botatzen dugun boteigetan. Goizeko 11:22 minutu entzuleok aurrera goaz, Iker Iriarte, segituan hemen badugu eta izango dugulako gurekin hurrengo minutuetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Basandako entzuleok aurrera egingo dugu eta instituzionalizazioaren inguruan aritu behar dugu. Inoiz Iker Iriarteren gidoietan ikusten dugu honen aurka eta gero parentesi artean eta alde. Gaur gidoiean aurka eta aurka. Horixe da topatu duguna. Asmo deklarazio bat bezala ulertu ezakegu. Egunon, denoi. Egunon, ondo? Bai, 15 egun pasa eta hona etorri eta oraindik honek irikita jarraitzen duela ikusi eta txiringito ez dizuela itxi eta programa ez dizuela itxi eta ikusi eta bat lagunengatik poztu izan da. Beraz oso ondo poz hartu dut zabalik zegoela ikusitakon. Bai, atea zabalik zu bezalako alprojentzat beti eta bestentzako ere. Baina gaur ere lukatzetan murgiltzeko intentzioz etorri zara. Bai, zerratik ukatu behar dugu. Neuzkan ala ere, pare bat gai gaurkorako ekarri nitzakenak, Frantziak adibidez asko eman du, azken 15 egunetan, Lubreko lapurretan, Nicolas Sarkozy kartzelara, baina pentsatu, nik neronek zelan gutxi egiten dedan, 15 egunean behin etortzen naiz, eta ni lanera bueltatu aurretik Sarkozy kartzelatik atera dute beraz, pentsatu nuen, gaia aktualitatea galdu du, baina, bueno. 20 egun eskaixe egin ditu. Zenen alde eta zenen kontra hitz egiten duen horrek. Beste bat izan zitekeen Behobia Donostia lasterketa, eta gaur egun lasterketa, mendi lasterketa, hoien inguruan sortu dena, Donostiare ibilidet buruan. Badundik lagun bate, tarteka, iaia astebururo, ze izaten du astebururo aitzakia, Donostian nahiko erdigunean bizi da, eta historiak igotzen ditu, esaus hartzen du. Eta igotzen du argazki bat, eta gaur ere, hiria itxita, herri lastreketa bat dagoelako, edo. Bai. Horre badago pixkan neurriz joan zaigun joera bat, bai. Bai. Donostia ipatu dezunez, ibilidet Donostiare buruan, Donostiko alkate berria, Jon Insausti, zer egon ote den edo zer egon ote zitekeen erabaki horren atzean. Lehener ikusi jugu olako mugimenduak, Odon Elortza eta Koteka Bezudo eta
alegia, gauzak ez direla kasualiaz pasatzen, naiz eta askotan hori sinistarazi nahi izaten diguten, baina, nik uste urtean zehar, oraindik Donostiako alkateak, donostiarrek okazioa sortuko digutela eur pixka bat emateko iruditzen zait. Kote Kabezudoren gaia ere, gure zerrenda horretan idatzita daukat egunen batean hori buruz hitz egiteko. Bien bitartean, norbaitek gai horren inguruan zertxo bait gehiago jakin nahi balu, badago film labur oso interesgarri bat, Kote Kamatxok osatu zuena. Berak, osatu ez, bera da sail horretako putakumea, esango dut. Ez baina kontu zen, hemen bi kote daude eta. Bale, barkatu. Kote Kabezudo da bat, eta justu, haren inguruko film laburra egin duena, Kote Kamatxo ilustratzaile, zinema zuzendari eta komiki gilea, eta Kote Kamatxok egin du, Kote Kabezudoren, gehiagikeri horiek guztiak kontatzen dituen, puzleak bortxaketaren jauregia, gizaskubide jaialdietan bueltaka da bilen pieza, eta oso interesgarria. Ikusi egin baitet, eta ni Kote Kabezudo putakumeari buruz. Bai, konturatu nahiz, bai, lase. Garriki gera. Hori da. Bueno, urrengo aukera bat ere banaukan, baina igual hemendik 15 egun barru landu genezake bertsolaritza, justu iparraldeko txapelketa Xilaba orantxearei da jokatzen, Bizkaikoa ere bai, Naparrokoa ere bai, urrengo urteko urtarrilean Gipuzkoako herriarteko txapelketa jarriko da abian, Naparroako finala azaroaren 29an da, beraz, hemendik 15 egun barru sartuko gara bertsolaritzan eta emango diogu astindutxo bat. Eta beste azken aukera da, zuek ikusi, ni astero gonbidatzea. Hainbestera bilatzeko 15 egun. Gaina orduan, kartzeletik irteteko denborarik ez diozu ematen jendeari da. Nik uste 15 egun tamainukoa dela. Bai, eta niretzako laneako ere 15 egunean behin lana egin da, aberroain astero atxibar deun lanean, ez. Jendeak pentsatuko du, ikeri arte erki bizi da, bi astez behin lan egin, bigarren kafera joan, zerbait egin sartu, eta hortik bizi omen data. Gero jendeak pentsatu eta sinistu. Bakizu, nigo, nahi aspaldian, esan zidan, gure etxe zanak mote, ikezemat lan egin behar daukeken, lanik egin nahi gabe, bizi izateko, ezta? Hoi gure etxezanak esan ziten arrazoi, lanik egin gabe bizi nahi degunok, gero zenbat lan txiki eta zenbat puzle osatu behar izaten ditugun, baina behon dizuela. Zuk ez dakizun ez errez. Nik lan handiak euskat, soilik, txikiak ez handia danak hola, pixatzen duten horietakoak. Tira, baina jakin nahi genikek noa hoan, honekin guztiarekin. Zuek ikusi hemendik aurrera. Instituzioi buruz eta instituzionalizazioari buruz eta hitz egin nahi nuke, eta mami desente badaukagu horren aitzakia eman dit lehengo ostiraleko ekitaldiak Albaolan, San Juan Balea ontzia, San Juan naua ureratu zuten, eta horrek eman dit aitzakia nik nahi nuen gaiera etortzeko. Kazetariak zuek zeraten ez, ez dakit duen laburpen txiki bat egitea zer dan San Juan baleontzia, nola egin duten eta zein izan diran fetxak, ez dakit nahi baldin mazu, zerorrek, zerorrek nahi baldin mazu julen. Jakingo banu bezala, zen mendetara joan behar du, Iker? Nao San Juan Baleontziari buruz egiteko, zen mendetara? Noraino egin behar du batzera? 16. mendean, gaur egun Red Bay deitzen diogun kostaldean, ternuan, gaur egungo Kanadan, ondoratu zen, baleontzia bat da, San Juan. Hori da. Eta, orain, esan dugun, urte mordo horiek guztiak pasa eta gero, iragan ostiralean uretaratu zuten, hemen Euskal Herrian egin den
erreplika, esan genezake. Hori da, kontua da 1978 urtean, hau da ia 200 urte beranduago, orduan pentsa National Geographiken portada edo izan zan, eta itxas arkeologiarentzat sekulako aurkikuntza, Burazpiko indusketetan ari zirela Kanadako arkeologoek itxasontzia topatu zuten, eta egoera konkretu batean ondoratu zen tokian, ia osorik zegoen 200 urte geroago. Hango gotzak hobeto konserbatu duelako eta bar, eta egin zuten piezaz pieza kanpora atera, itxasbarnetik, pieza horien erreplikak egiteko edo ikusteko, orain dela 500 urte, itxasontziak nola egiten ziren. Hori izan zen, 1978 urteko aurkikuntza historikoa, hori bai benetan historikoa izan zala. Eta gero, zentzu horri segika, 1978an esan duzun aurkikuntza hori eta gero ikasi zuten edo atera zuten, gauzak ontzia nola egiten ziren, eta 2013 urtean proiektua jarri zuten martxan. Hori da, proiektua jarri zuten martxan Donostia San Sebastian 2016an Europako kultur hiriburutzat izendatu zuten, eta asmoa zen 2013an ontzia egiten hasi, eta 2016erako bukatzea. Iaia lortu dute, helburua. 10 urteko atzerapenarekin. Bai, baina bueno, tira. Baina, ala ere, trena baino lehenago. Hori izan marrizun, trena baino lehenago bukatu dutela. Ni ere horretara xerindoan, lehenago iritsiko garela ternuara. Trenuara baino. Hori da, trenean, AHT-an Gasteiza baino. Bai, dura ediktzazula izan. Eta nik uste hor, balioan jarri behar dena dala, hor, hasieratik proiektuan egon direnek oso argi eduki dute, barkuaren erreplika bat sortzekotan errespetatu behar zituztela ahalik eta gehien edo ahalik eta gertuen orain dela 500 urteko lan egiteko moduak, materialak, jantziak, Jon Maia, Jon Maia bera ere. Orduko ura errespetatu behar zutela, ez da? Pentsa horrek lehenbizi hori aztertu egin behar izan dute, materialak nun lortu, nola ekarri, sekulako lana egin dute, 2026, oraindik ez dute bukatu. Hori da, orain uretaratu egin da. 2026ko martxoan bisitak idatuak egiten hasiko dira, jada ez Albaola museoarenak, baizik eta itxasontziarenak berarenak, eta gero asmoa da, 2027an, udaran, pare bat hilabetez, Atlantikoa gurutzatu eta Red Bayra iristea, barkua ondoratu zen tokira iristea. Replika zehatza izan bar badu, pentsatzen dut ondoratu barko dutela barkua ara iritsita. Gauza ondo bukatze aldera, berriz erean bertan ondoratu. Eta horrein esan dako hori mastak eta jarri behar dizkiote, atera dute ontziolatik, norabait esateko, uretara bota dute, eta horren bueltan ere parafernalia, estiralean. Bai. Uste dut, oain arte esan degunarekin, ekarpen handierik ez, ekarpenik ez dede dala egin, bagen ekizkien... Hemen gozat aitortu behar dizuet. Iruditze zait, gai honekin, Nao San Juanaren ureratze eta proiektu ondionen amaierarekin, egon nintekela ikaragarri esango dugu, ez? Unkituta, proiektuan oso sartuta bezala, badaudelako osagai interesgarri batzuk, eta era berean, egon naizenez beste proiektu batutan, azken astetan hain sartuta, pixkat, oarkabean gertatu zait, gero ikusi nuen eta aje giroan eta ibili naiz, irakurtzen eta begira, eta bai, badakize gertatu den, baina enai zurbildu, nauelako hortan harrapatu, eta akaso, jende asko egongo da entzuten, eta pentsatuz, baina oso gauza ederra izan da. Bueno, pixkat, hau kontestuan jarri nahi nuen, nik horrela bizizan dudala, ez? Pixkat, urruti geratu zait, gogoan dut, pegi lekuona lankideak lenguan galdetu zigula joatekoa ginen da, nik, esan aizialdirako denborarik ez daugaia bizitzan, eta horrelaxe esan nion, baina, pixkat,
urruti geratu zait, hain gertu eta hainbeste jendek hainbeste gozatu duen zerbait. Ze hori aitortu behar dugu, jendearentzat oso unkigarri, eder eta historiko edo izan dela, baina badago beste geruza bat. Historiko ainarin erabiltzen dugun garaiotan, iruditzen zait... Akaso hau bai dela historikoa, hori da. Izan zela egun historikoa. Hori onartzen dut, onartzen diet albaolako lagunei. Aritu gara lehengo minutuetan, Goiuri pixkate FOMOari aurre egiteko horretan, eta bazen hemen esaldi bat asko gustatu zaidana, topatzen dudan, bueno, ez da gina izan, hau ere historikoa izango delako, ez? Bai. Hau ere historikoa izango da, ez? Bulego itzuliko dati historikoa izango da, eta mitoaro historikoa izango da. Eta Fermin, eta Ferminen itzulera historikoa da. Akaso hemen ere, niretzako nabardurak, Ferminen itzulerak, badu historikotik zerbait, niretzako beste guztiek ez dutena. Edo Izarok Belodromoan 12 kolaboratzaileekin egindako disko hartatik egindako kontzertua da. Uzut, hoiek historikoak ezin dutula izan, Ferminenak, aietz. Akaso, nabardura bat, ez? Baina bai, denak ezin du historiko izan. Ikusten du gure hilobak eta Tolosan. Lehengon egin genuen parranda bat historikoa. Parranda bat historikoa izan behar baldin badu, ez dut jakina izarre egintzen dut. Historikoa. Ez dakik, Moises agertuan, hori ibaia bitan zatitu zian, eta ire bat erditik, unituen parrandan. Eta hori ikusteko ze sartu dute gen. Baina, harinkeriagiz erabiltzen dugula, ez? Eta benetan izan zen historikoa. Hala ere, ekitaldiak bizati izan zituen nik telebistaz ikusi nun. Lehenengo zatia nolabait instituzionala izan zen, ETV batek zuzenean retransmititu zuen, eta ez zitzaidan gustatu. Barruan egin zuten hori. Barruan egin zuten lehen ekitaldi instituzional hori, arrazoi ezberdinak medio. Lehenengoa, hizkuntzaren erabileraren autua oso okerra izan zela iruditu zitzaidan. Ados, ez dut honen berri, beraz... Behin eta berri zeipatu zen ekitaldian bertan, orain dela 500 urte euskarak eduki zuen garrantzia, oraindik euskal leku izenak geratzen direla ternuan, Islandia inguruan eta erdibideko hizkuntza moduko bat asmatu behar izan zutela alkar ulertzeko, mikmak bat ere konbidatu zuten, hau da hizkuntza gutxitu bateko herritarra, eta iruditzen zait, lehen ostirala zela eguna, mundu mailan ikusiko zen ekitaldia izan da, esan dugun bezala, historikoa izan da, hain garrantzitsua izan da, euskera hutsean egiteko dena. Inolako konplexurik gabe. Ez. Bi aurkezle eta aurkezpenak euskeraz eta gazteleraz, frantsesez ez, noski, hor gure agintarien hizkuntza eta nazio ikuspegia, orain dela pare bat aste aipatu genuen bezala, zenbat hizkuntza dauzkagu? 1, 2, 3, edo oroitzen oantxe jarri dezun Benito guazun beste kanta bat, zenbat gara, 4, 1, 3, 5, 7, horixe ez. Eta pena handi hartu nuen, hortaz jabetu nintzenean, ez pena bakarrik, aserretu ere egin nintzen, eta aserre aldiak irauten dit oraindik. Gero, ulertzen dut, UNESCOko ardurounak hitz egin behar bazuen, gazteleraz hitz egin beharko zuela, ados? Ingeles ez ez. Hitz egin zuen, ez zituzten azpitituluak euskaratu, ulertzen dut, Kanadako ordezkariak hitz egin behar bazuen, ingelesez hitz egin behar zuela, eta hitz egin zuen, ez naiz oroitzen, ea azpititulatu ote zituzten, eta onartzen dut, eta ulertzen dut horrela izan behar duela. UNESCOkoak bere hizkuntzan egingo duela, eta Kanadakoak bere hizkuntzan. Baina horrarte, aurkezpenak bi hizkuntzatan egitea, ez dut ulertzen, lehengoa bezalako ekitaldi batean. Eider Mendozak bere diskurtsoa euskara hutsean egin zuen.
Gero etorri izan Pradales lehendakaria, eta lehendakariak diskurso bera euskaraz eta gazteleraz egin zuen. Kasualidadea ote da Ider Menduzak euskara hutsean egitea bere diskurtsoa eta Pradalesek diskurtso bera euskaraz eta gazteleraz egitea. Eta hemen ikusten ditut berriz ere gure erabaki politiko okerrak, gure konplexuak, eta hemen behin baino gehiagotan aipatu dizuedan Jose Manuel Odriozolak behin eta berriz aipatzen duen asimilazioa, ezta? Eraz iruditu zitzaidan lehen ostiralekoa berriro ere galdutako aukera bat, beste bat gehiago. Eta gero, noski, amaitzeko eta politikariek diskurtsoetan, elkarri ipurdia miazkatu, elkarri izgoxoak... Eta Willow Fichoder. Exactamente, eta dena marabila bat. Argazki kurioso bat geratu zitzaidan buruan, ekitaldiaren hasiera-hasieran, Aitor Mendiluze, Maialen Lujanbio eta Emetxe Arzailusek bertsoana edo kantatu zuten, eta gero telebistan ikusi zen irudi bitxi bat edo, hiru bertsolariak baister batean, lurraren kontran, eseri eta iskina sistrin batean, ez gehiegi molestatu nahian bezala, edo ez dezatela gehiegi molestatu, eta agintariak, gehienak txit maskulinoak, trajea jantzita erdi-erdian, eta ez dut uste gure herri honen erradiografia txarra denik irudi hori. Eta alaxe doakigu. Libretan zabal dugu gaurrean, baina ezin dugu. Baina den txarra ez da izango, eta uste dut Ikiriri arteri bigarren zatia asegarriagoa edo gozoago egin zitzaiola. Bigarren zatia marabila bat iruditu zitzaidan, gainera lagunak oso gertuko jendea dugu, olako jendea, gehiago esango izut, urdur izan da nengoen lehengo astean, Albaolan bertan, eta garantizatuta hor egin dira, olako ureratzeetan pare bat txapuza bat Estokolmon egintzena, eta bestea Espolaroita amabian uste Sevillan Victoria Naoaren erreplika ureratu behar zutenean, hor itxas gora eta itxas berat orduak hartu behar dira kontuan, baina kontuan hartu ziren politikarien jateko orduak, Espo Sevillan eta barkoa ondoratu egintzan, lehengoa, behin ekitaldi instituzionala amaitu ondorengo guztia, iruditu zitzaidan, unkigarria, ederra, Neroni ere malkoak atera zitzaizkidan, jende askorekin oroitu naiz, jende askok egin du amets proiektu horrekin, jende askok egin du lan auzolanean, beraz, ia amets urrun ura, orain amets ere oso erraix erabiltze baldin badugu, ametsa da realak astedukaeran irabaztea, hori ez da amets bat, hori da helburu bat, edo nahi duzuna, baina hau bai bazela amets bat, ia egi bihurtu dutena, beraz, zorionak eta behon daiela eta benetan posten naiz ni behintzat. Han bazegoen, Xabier Agoteren irudiura, han ontzian goiko parte hartan jarrita, eta aurpegian, zuk izan duzuna ikerre, sentimentu asko edo gauza asko buruti pasatzen eri zaizkionaren itxura ematen zuen, baina une oro ere antzegoen, dena ondote zioan begiratzen, eta ez du pentsatu nahi buru horretatik zer ari zen pasatzen une horretan. Bueno, hori utzita, astebukaeran, ibili ditut instituzioen gai horri segika biru gauza buruan. Etorri zait gure, ez dakit nola, gure esku dagoren fenomenoa etorri zitzaidan burura. Badakizue gure esku, 2013an sortu zen herri mugimendua, herritarra, erabat autonomoa eta autofiantzatua izan dena, eta argi dago, gure esku fenomenoak, dekadentzian dagoenik ez dut esango, baino ez dituela lortu aserako asmo haiek, edo instituzioen laguntzarik gabe nolabait esateko, ez? Honekin esan nahi dut, agian
instituzioek egon behar dutela, lagundu behar dutela, baina modua da, nola laguntzen duten, gauzak ondo egin behar dirala, zergatik adibidez bestela korrikak da horren besteko arrakasta dauka gaur egun Euskal Herrian. Herriak sortu zuelako eta susmoa daukat delako ekitaldi bat oraindik ez dena instituzionalizatu, ez gehiegi behintzat. Eta herritarrek bere sentitzen dutela korrika. Eta gure esku dago ez ote duten jadanik hain bere sentitzen. Horrelako gogoetak ibili ditut. Ira, hemen txain bat egogo eta instituzionalizazioaren inguruan gure esku dago eta korrika, fenomenoa edo korrika egitasmoa nola baite aurrez aurre jarri ditu Iker Iriartek, ez dira esku artean dakartzazun bakarrak, eta uste dut Euskaraldiaren inguruan ere hausnarketatxo bat ere badakartzula. Bai, aurten laugarren edizioa izan da, Euskaraldiarena, leloa elkar mugituz egingo dugu, eta aitortu behar dizuet, nik aurtengoan lehen aldiz, eta apropos, ez nuela izenik eman. Iruditzen zait ez tegula asmatu Euskaraldiarekin. Herritik sortu zen ekimena, eta hau bai iruditzen zait gehiegi instituzionalizatu dela. Eta argazkietan azaltzen den jendea, politikariak, sailburuak, agintariak eta abarrak txapa jarrita, gero eurak berak dira, balengo ostiralekoa bezalako ekitaldi baterako erabaki politiko horiek hartzen dituztenak, legeak sortzen dituztenak, euskararen aurka ez dakit, baina alde ez behintzat, erabaki txarrak hartzen dituztenak, zailtasunak hartzen dizkigutenak, argazki horietan azaltzen den jende bera da. Honek ere pena eman dit, zue badakizu Euskaraldiaren inguruan zenbat jendek, zenbat herritan, zenbat batzordetan, zenbat bileratan egin duen lan eta sentsazioak geratzen zaizu hortarako, gero argazkian txapa jarrita saltzen den agintari horrek hartutako erabakiei esker edo erabakiei erruz, gure buruari harrika egiten jarraitzen dugu. Aurten adibidez, zenuen parte hartu Euskaraldia. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsa. 2 minutu erdiko 12etarako eta azken bi hausnarketa bizi-bizian Iker Iriartek egin behar dizkigunek. Ea denbora ematen didan. Kontzientea naiz, noski, aldundi instituzio dena delakoetan jende asko ari dela lanean, eta jende horren gehiengoa borondaterik onenarekin arituko dala, langile finak izango direla eta bar. Baina dirua, proiektu ezberdinetarako erabiltzen den diru hori gure dirua da. Nire eta zure zergeekin ordaintzen den dirua da. Eta diru hori nerea da lehendakariarena bezain beste. Alegia, batzutan sentsazioa edukitzen dut edo mesede egiten ote diguten. Hau da, Santurtziko zubia pintatzeko dirua Pradalesek bere patrikatik jarri duenaren saltzen digute askotan, eta kontuz horrekin. Gero beste bat, urte askotan, eta oraindik ere bai, berdintzait izan bertsolari baten bustoaren inaugurazioa edo trengeltoki berri baten inaugurazioa jarri da argazki bat bialdu dizuet, kuriosoa, noiz egindan ze urtetan eta zein zen herri horretako alkatea edo lehendakaria. Eta bertsolaria edo bustoa zer da orduan, alkatearena o lehendakariarena eta trengeltoki ere bai, herriarena izango da ez? Gugiaz, Zaldibian, jarri nahi genion kuadro txiki bat, Zaldibiko bertsolari ezain ezagun bat iaz, bete zirelako 50 urte hil zirela, bilera bat egin, jarri genion argazkia izena datak, eta gero esaldian jarri genuen Zaldibiako herriak eriotzaren 50.
urte hurrenean. Ez alkate, ez lehendakari, eta ez ezer. Iker Iriarte, EITB maratoiari eman beharreko astindutxoa emateko datorna baliatuko dugu, eguerdiko 12ak pasata ditugu dagoeneko. Eskerrik asko! Urren arte! Julen Goikoetxe Arbegozo datorren aster arte. Aio. Goiuri Zizarandea bihar arte. Entzuliok eta zuek nahi baduzu, gu ere mentxe izango gara bihar. Goizeko 10:05 informazioaren, txanda orain hemen bigarren barkatu, Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.